Guai dela urte haunitz, urteak hegoaldien goiti-beitiak gobernatzen zituen. Baina zahartzen aizenez, lan hura bere semei pasatzea deliberatu zuen. Haizea deitu zion, ta holaxe erran zion. Zazin esemen bila, ta negan atortzeko erran. Hegoaldian goiti-beitiak behen eskutan utzi nahi dut. Bai jauna, zuk erran bezala inen dut. Bere jaunak eskatutakoa, ahalik tafiteen ina alizateko, zaldi bat hartu zuen haizeak. Ipar hautatu zuen, ura baitzen azkarrena. Loraz betetako lurralde berde batera jauzan. Etxe handi bat ikusi eben. Kanpuan gizon bat euen. Hola esan otzan haiziak. Okerrez bana hau zu apirila zara. Bai, hola xen naiz haize jauna. Zure aiteak lehenbailen ikusi gura zau. Haizeak bere bidaia jarraitu zuen. Basarri handi batea iritsi zen. Garizailean jende asko zion. Hau alda maiatzan basarria, bai, erantzun zuen. Zakarren mezua adierazi ziren, eta aldintzun. Asko ibili ondoren, ekainen lurraldietara heldu zan. Danak oso lanpetute zeuezen segatzen. Beraitzek ikusi gure bala esan zon haiziek ekaineri. Ekainek jungo zala agindutzen. Ondoren, uztaian lurraldeta zuzendu zen. Denak garia jotzen aurkitu zitun. Uztaiakin itzintzun, eta bere bidiai ekin zion. Harin abuztun lurraldita jazan. Musiki, dantzi eta nahidan beste jateko topazitxu zen. Usta oparu eguazen ospatzen eta. Jaunai beran bisitxin errozoi azaldutzan eta beran birizegi hainban. Iraiaren lurraldeetan jendea oso lanpeturik zegoen. Mahatsa mozten eta otarreak alde batetik bestera eramaten ari ziren. Urteak emandako mezua adirazi zien haizeak. Urrian etxea juntzan haizea. Ardua kupeletatik atea eta botilatan sartzen haizian. Beste anaia izan dako berbera esan zion haizea jaunai, eta ondoren jo nintzen. Azaroen lurraldietara iritsi zanien, oliba jasotzaileen kantak entzun bazen. Azaroek mezue jaso ban, eta bere haitze ikustera jungo zala agindu ban. Abenduan etxeaino abilatu zen. Txerria hilta geho, jakiak prestatzen aizian. Odolkileak, urdai azpikuak, txistorrak. Beste kasutan bezala, mezua emanta geho haizea jo nintzen. Haizeak elurrez estalitako lurraldiak topatu zitun. Basamortu txuri jartan, itxe bakarti bat ikusizun. Atia josun, eta alarruz estalitako gizontxo bat atea zan. Urtarri jazea, ez da? Zure aitak ikusi nahi zaitula esatea torri naiz. Otzaian etxirut juntzan eta oso errez topaban. Txabola txuzar eta ilun batzan. Otzaiak mezu entzun ban. Zure zaldixek antzatara tajaten emongotzat. Ezatzan haizeai. Eta horretxeaz atxikixiaz zaldixe aldatutzan. Haizea martxoaren lurraldetara joan zen. Bere bisitaren arrazoia azaldu ondoren, otsaiak zaldia lapurtu ziola esan zien. Haiziak, haen jaunaen etxat heltu zelaik. Haen seme oroek unguatuk zela ikusi zien. Bon, oroek ez. Otsaila ez beitzen oano heltu. Hola erran zeien aitak. Mundia mundu denetik, ni haurek baizik ukendut egualdean ardua. Bena guai, zaharkituk sentitzen niz, eta egualdia oroen artian banatu nahi dit. Eta hola segitu zian. Hamabizati egin ditut, bakotxaindako bana. Zazpi, luze xeaguak dia, 30 egunekuak. Lau, jaburaguak, 30 egunekuak. Eta azkenik, jaburago bat, 28 egunekoa. Anaiek, adostarzunez, egualdia partekatu zien. Bitartean, otsaila heldu zen, izerditan eta haserre. Lehena izan nahi zuen eta horrengatik aldatu zion zaldia haizeari. Baina animaliak ez ezagunak lurrera botatzen zituen, eta horrengatik oinez joan behar izan zuen aitaren etxera. Bilerara azkena iritsi zenez,
zatirik txikiena eman zioten. Otsailak protesta egin zuen, baina urtarrilak honela errantzuen. Gutxien nahia ni lehena izatea da, eta hala izango da. Denbora gutxien daukana otsaila denez, bigarren postua berari ematea proposatzen dut. Orain dakizue zergatik dan otsaila hilabeterik motzena eta zergatik dan bigarrena. Eta hau guztia gertatu zen garaian, animaliek hitz egiten zekiten, arbolek kantatzen eta harriek ibiltzen.